Kaixo ikasleok, gogoratu DBH lehenengo mailan gaudela, hirugarren unitatean, nolako itxura, halako erabakia. Aurreko bideoan irudi lauen azalerak eta perimetroak landu ziran, kasu honetan orain tokatzen dana, izango dana azalera eta perimetroekin problemak ebazten ikastea. Laugarren adierazleekin lotuta egongo da. Irudi lauen azalerei eta perimetroi dagozkien problemak ebazten ikastea. Gogoratu hau dana, lotuta egongo dala, problemak ebazteko txantibiderik. Beste barik, hau azaltzeko adibide batera joko dugu. Fatxada bat, zenbat kostatuko zaigu marrazkian ageri den fatxada margotzea. Metro karatuko, eta €10,000 ordaindu behar baditugu. Estimazioa egingo dugunez, lehioak ere kontuan hartu behar ditugu. Zezen nahi du horrek, gero dugula neurri hauek kendu behar. Zuzenean fatxada guztia kalkulatuko dugu. Eta horren arabera egingo ditugu kalkuloak. Orain, metro karratua irakurtzen dugun momentuan badakigu azalera kalkulatu behar izango dugula. Posible da honen azalera kalkulatzea? Zuzenean ez. Hortaz deskonposatu egin beharko dugu, hemengo fatxada. Zeskatzen di problemak? Kostuak kalkulatzea, ezta? Zenbat kostako zaigun, hau dana margotzea. Datuak hemen daude, eta emaitzaren baldintzak, eurotan agertzea, eta neurriak metro karratuta. Planifikazioa, lehenengo, irudia deskonposatu behar da. Hemen, aukeratu ditugu honek, beste modu batzutan ere egin daiteke. Gero, irudi lau bakoitzari dagokion azalera kalkulatu da. Triangeloan azalera, azalera. Dana gehitu, eta lortuko dugu fatxada osoaren azalera totala. Kontuan hartuta, €10,000 kostako zaigula metro karatuko, kalkulatzen dugu prezioa, kostua. Eta bukatzeko, emaitzetan unitateak ongi adierazi direla ziurtatu behar dugu. Ziurtatu behar dugu, dana dagoela metro karatutan, dana dagoela eurotan, eta bar. Guazen ariketara. Hemen dago, egin dugun deskonposaketa, hortaz, triangeloaren azalera kalkulatzen dugu. Oinarria 5, bidera altura, 4, zati 2, 10 metro karratu. Laukitzuarena, hemen dagoena. Oinarria, bidera altura, 5 bider 5, 25 metro karratu. Trapezioarena, 14 gehi 5, oinarri handia 14, oinarri txikia 5, 14 gehi 5, bidera altura, 7, zati 2, 6,5. Eta laukizuzena, beko laukizuzenaren azalera, 14 bider 2. 14 bider 2, 28 metro karatu. Dana gehitzen ditugu, eta 129,5 metro karatu moten du. Eta gero kontuan hartuta, gure erlazioa €10,000 metro karatuko dala, hau biderkatzen dugu €10,000 metro karatuko. Eta lortuko dugu 3.817,5 €. Goratu, galdera bada, zergatik biderkatzen dugu hau honekin, goratu. Hemen metro karratua dago, hortaz, erlazioan, beko partean metro karratua egon behar. Eta gure emaitza euroa izan behar da. Hemen azkenean, unitate aldaketa bat egiten dugu. Metro karratutik eurora pasatzeko. Hemen, honen araberako emaitza non behar dugu, onargarria da, bai, eurotan adierazi dugulako, eta metro karratutan adierazi dugulako emaitza. Eta problemaren azken emaitza? Hemen jarri duguna, ezta? Kontuan hartuta, hemen jarri dugula. Fatxada margotzea zenbateko kostu edukiko duen. Orduan hemen, fatxadago kostuak, Nahi?